Gaurkoan Euskal Herriko Kontseilu Sozialistaren aurkezpena egin dugu Iruñan. Abenduaren 16an Ibarren aurkeztu genuen eta bueno, azkeneko 5-6 urteetako lanaren fruituek ba eman dute aukera, ez? Ba orain arteko borroketa zarago eta antolakundeta zarago, ba ja inflexio puntu bat sortzea eta orain ba antolakunde orokorra edo sortzea, ez? Orain arte antolakunde sektorialak eduki ditugu, emakumeen esparruan, ikasleen esparruan, gazten esparruan, eta ulertzen dugu, baia momentuak exigitzen duela, antolakunde orokorra sortzeko, bozera maieranak beteko dituena, eta pixkat intergenerazionala izan da, proletalgoa bere osotasunean integratzeko tresna bat suposatuko duena. Zentzu horretan, aurkeztu ditugu bi dokumentu, bata estrategia sozialista berria, dokumentu estrategikoa, eta bestetik 7 puntuko programa bat, pixkat egungo koiunturaren oinarrizko elementuei aurre egingo diena, horien artean bizitzaren garestitzea, gerra imperialista, autoritarismoaren gorakada, ekologismoaren auzia, emakumearen auzia, nazioaren auzia, eta azkenik, hau da, langilearen autodeterminazioa, eta azkenik amnistia. Eta bueno, gaurko aurkezpenean programa orokor horretatik haratago saiatu gara pixkat urrengo hilabete eta urteetan irekiko ditugun lan lerro taktikoen azalpen xume bat egiten. Izan ere koiunturak exigitzen du, etxe bizitzaren auzian, lan auzian, emakumen auzian, pentsioen auzian, esku hartze politiko urgente bat egitea eta bueno, kontseilloak guzti horretan tresna bat izan nahi du. Baina tresna horrek aurrera egiteko jendearen parte hartzea behar du eta zentzu horretan amaitu dugu borrokarako deia eginez eta jendearen parte hartzerako deia eginez, ez? Eta hori izan daiteke kartela jartzen laguntzen, laguntza ekonomikoak egiten, zuzenan asanbladetan parte hartzen edo da kontseilura bat. Thank you.